Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, erruki, jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuk gaituzu salbatzen eta zure seme-alabatzat hartzen. Ikus begionez, hain maite dituzun zure seme-alabak eta Kristorengan sinisten degunoi, emaiguzu egiazko askatasuna eta betiko bizia. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak korintotarrei, senideok, bazter guztietan izatea da, badela zuen artean loikeria, gentilen artean ere ez den loikeria. Zuetako batek bere itaren emaztea hartu omen du, eta zuek arrotuta zaudeten. Hobe zenukete negar egitea, eta gauza horren egitea zuen artetik heltzea. Nik behintzat, gorputze zurruti, baina gogoz zuekin, orain txatik dagoeneko epaitu dut hori egin duena, hor baritz bezala. Zuek Jesu Kristo gure jaunaren izanean bilduta, eta ni gogoz zuekin dagoela. Jesus gure jaunaren egin bidez, utzi ezazuen horrelako gizona Satanasen esku. Ez pila getetzen bada ere, Espirituz Sanpadari Jesus jaunaren egunean. Ez da egokia zuen akutzi hori, ez atakizuen legamia batek ore guztia arrotzen duela. Azter ezazue legami zaharra, ore berri izan zaitezten. Ogi iazteak ezkero, opari eskenia izan baita Kristo gure bazko dekosa. Ospadezatu beraz, bazko jaia, ez legami zaharrarekin, ez ustelkeriazko eta gaiztakeriazko legamiarekin, egiaren eta zintzotasunaren ogi egin baizik. Jauna esana. Erantzun salmoa. Zure zuzentasunean eraman ezazu jauna. Zure zuzentasunean. Ez baizera jainko gaiztaren izale, gaiztorik ezin bizira zurean, arroek ez dute irauko zure aurrean. Zure zuzentasunean eraman ezazu. Zugana biltzen direnak oztu bidez, egin bezaten dion pozaren pozez, babes izazu eta alai bidez zurenak nire izena maite dutenak. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen dutik. Beste larun bat batez, Jesus sinagogan sartu eta erakusten hasi zen. Eta eskuineko besoa ihartua zeukan gizon bat zegoen. Idazkariak eta fariseak begira zegozkion, larun batez setatuko ote zuen, zertan salatu izateko. Baina harek ezagutzen zituen haien burutapenak. Eta gizon beso iharrari esan zion. Jeiki zaitez eta zatoz egon behar dira. Jeiki zen gizonak eta zutik editu zen. Orduan Jesusek esan zien, galdera bat egin behar dizuet. Larun batez zer da zilegi, on egitea, ala gaitz egitea, bizia salbatzea, ala galtzen ustea. Eta inguruko guzti begira esan zion gizonari, luza ezazu beso hori. Luzatu zuen eta bere onera etorri zitzaion besoa. Baina haiek haserre gorriak jarri ziren eta elkarrekin eztabaidan hasi zer egingo ote zuten
askotan agertzen zaigun errealidadea da evangeliotan, eta pentsatu behar dugu evangeliotan agertzen zaiguna oso laburbildua dagoela, oso gauza konkretu batzuk aukeratu izan zituzten evangelistek, batez ere haien ustez esanguratsuenak zirenak, guk entzutea beharrezkoenak zirenak aipatu izan zituzten, idatzi izan zituzten evangelistek, baino pentsatu dezakegu pertsona baten bizitzan askozaz ere gauza gehiago gertatzen direla, eta Jesusek eman zituen 3 urte publiko haietan ere gauza gehiago esan eta gauza askozaz ere gehiago egingo zituela ere, baino aukeratu izan zituzten importantenak. Hala ere, noiz nahi azaltzen zaigu evangeliotan larunbata eta horren interpretazioaren inguruko kontua. Farisearrentzako norma konkretuak oso importanteak ziren, eta ez zuten bereizten zein ziren benetan arau importanteak eta zein bigarren mailakoak. Eta horregatik danak maila berean jartzean esan genezake legea bera hondatzen aritzen zirela. Eta bestetik Jesus ezin ikusi zuten askok ohartzen zirelako ez zutela inongo argumenturik berari kontra egiteko. Horregatik edozein aitzaki bilatzen zuten Jesusen kontra aritzeko, jendea Jesusen kontra jartzedin. Eta hoietako bat zan Jesusek larun batez sendatzen zuela. Eta horregatik kritikatu egiten zuten eta Jesusek egiten zuelarik haserre bizian jartzen ziren. Gaurkoan hala aipatzen digu evangelistak, beste evangelioren batean agertzen zaigu erabaki zutela hiltzea Jesusek larun batez beste pertsona bat sendatu zuen une berean. Hain zuzen ere horrek izugarrizko amorrazioa ematen baizien. Eta gaurko evangelioan polita da, pertsona bat besoa ezin mugituz aspalditik zegoena, eta Jesusek beste kasu askotan bezala kupida sentitzen zuen, sufritzen ari zen norbait ikusten zuelarik. Unkitu egiten zen, konpasioa sentitzen zuen, ezin ziteken modu hortan beste aldera begira aurrera pasatu. Jesus beti gelditzen zen, sufritzen ari zen jendearekin. Eta bihotzean sentitzen zuen, harek zeukan mina edo harek zeukan gabezia edo zen gauza Jesusek sentitzen zuen bihotzean. Horregatik ikusi zuelarik pertsona hura beso ihartua, besoa ezin mugituz zegoena, Jesus harekin gelditu zen. Baino bertan zeuden farisearrak eta idazlariak eta Jesusen etsaiak, batez ere, denak ez ziren, bere etsaiak, farisearrak eta idazlariak, baino gehiengo handi bat bai. Eta hoiek esperoan zeuden larun bat azelako. Eta Jesusek, entenditzen zuen oso ongi, gizakiak barrenean zer pentsatzen duen. Eta horregatik, ohartuta zertan ari ziren, haiek beren artean, ze pentsatzen ari ziren beren barnean, Jesus aurreratu egin zan, eta galdetu egin zuen denen aurrean. Zer da zilegi egitea larun batez? Pertsona bati laguntzea edo kalte egitea, salbatzea edo hiltzen ustea, zer da zilegi? Eta inork ez zuen argumenturik izan horri erantzuteko. Inor ez zen ausartu Jesusi esatera, ez, larun batez pertsona hiltzen utzi behar da, edo larun batez ez zaio inori favorerik egin behar, edo ustazu sufritzen pertsona bat larun bata delako. Inork ez zuen argumenturik euki, modu hortakorik, ohartzen zirelako Jesusek arrazoi zuela. Baina hainen handia zen, bere kontrako amorrua, bere kontrako haserrea, ez zuela deus esan, baina Jesusek pertsona hura sendatu zuelarik, beti bezala bere ontasuna eta bere boterea denei erakutsiz, eta baita ere kasu hontan bere jakinduria, ordun haserre bizian jarri ziren. Eta harrigarria da guretzako, baino pentsatu behar dugu batez ere egiten zutela Jesusen kontra zeudelako. Pertsona bat sufritzen ari zena modu hortan Jesusek sendatzean
poza hartu beharrean Jesusek pertsona hura sendatu zuelako haserretu ziren larun bata zelako egun horretan. Horrek ere ulertzen eman behar digu guri, garbi eduki behar digula zein arau diren benetan importanteak eta zein diren bigarren mailakoak. Bigarren mailakoak izateak ez du esan nahi balio ez dutenik deustako, baino bai bere tokian, bere ordenean ulertu behar ditugula. Eskatzen diogu bada Jesusi, bere hitza entzuteak argia eman dezaigula gure bizitzarako. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eska dezagun bereziki gaixori dauden guztien alde, jangoikoak indarra, osasuna eman dezaien eska dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu Jesusi Lazkano eta Javier Sanz, haiekin batera ere Sara, Erlinda eta Pako jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Senideok egin dezagun otoiz, guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko jauna, pakearen eta egiazko maitasunaren iturria, iguzu eskaintza honekin zure haunditasuna gorez dezagula eta sakramentu hau harturik gogo leialez zurekin bat egin gaitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen on nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri. Zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizona, eta beronen bitartez berritu ere maitasunez. Hori delata, zuri eskerrak emateko, diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek goresten, eta zure santuek bihotz batez bedeinkatzen. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure diztirak, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrenan. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez,
zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zen. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki Jesusi eta Javier, eta Sara Erlinda, eta Pako. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emai guztu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldiraraman, baina atera gaitzazu. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guztu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu, munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, Ona hemen, Jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Gure ondoan
gaixoak zugabe. Gure otoak eta gure bizi. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure fededunak hitzaren eta sakramentuaren janariaz hazten dituzu eta bizi berritzen. Emaiguzu zure seme maitearen doaia handiez baliaturik, beti berarekin bat eginik bizitzea. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, bedenka zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Eskerrik